Aurreratu dadila saria jasotzera 8. sailkatua. Joanes Illarregi Marsol. Joanes Illarregi. Paulu Zedak Olatz Irigarairen artelana emango dio. Olatz Irigarai, sortzailearen artelana jasoko du. Zederra, zepolita, Joanes Illarregik. Bere azken agurrarekin gozatuko dugu. Entzun dezagun bere agurra. Joanes Illarregi Marsol. Aupa, Joanes, gozatu dugu zurekin. Zorionak. Zorionak amets Maialen, berriz ere goikokotan, hori entzungo zenuten, beste norbaiten ahotan. Lehenik besarkada bat, daudenei ziega zulotan. Berdin euskera zabaltzen, dutenei nafartxokotan. Zer garen nondik gatozen, ahaztuaren askotan. Gaur hau dena bete dugu, birgo goratu asmotan. Aurrera ere luzaro, segi nahi nuke bersotan. Haundi sentiara zioi gaitun mundu txiki ontan. Haundi sentiara zioi gaitun mundu txiki ontan. Aupa, Joanes Illarregi, mundu handi ontan. Eta zerrendako azkena izatea sekula ez dain gozoa izaten, Dena azteko. Eta ez errez azteko. Datorrela orain 7. sailkatua, Nerea Ibarzabal Zalegi. Nerea Ibarzabal. Edurne Azkaratek Mariano Arzuagaren artelana emango dio. Mariano Arzuagaren artelana berarentzat, zebesarka da, bien artean. Honelako sortzaileak ditugu Euskal Herrian. Tarteka sentitzen da, ez? Eskuenetan gauzen. Nerea eta Edurne, ze argazki polita be bai. Aupa, Nerea. Ze hona zara. Entzun dezagun Nerearen agurra. Aupa, Nerea. Nerea Ibarzabal Zalegi. Eta zorrotz. Maialen badakin zer den historia irutea, merezidun Olimpora sorbaldetan erutea. Eskertzen dut pentsalari feministen bertutea. Militante euskaltzalek neka ezin jardutea. Denontzat edertasuna, duintasuna tarkupea. Erretako mundu honek sarri saltzen digukea. Guztia denean bortxa, presa ta diru trukea. Ekintza iraultzaile bat da elkarri entzutea. Aupa, Nerea, zema gauza, bertxo baten. Bai, besteak bukatu arte isilike otea eta elkarren zutea, ba, gauza iraultzaile bat izan daiteke. Eta zenbat gautza, ez, agur bakarrean. Hurbildu orain 6. sailkatua, Beñat Gaztelumendi Arandia. 6. sailkatua gaur. Beñat Gaztelumendi. Emango dio.
zenbat lan. Sagrario aleman esan dugu, euskararen aldeko lan neka ezin horretan, zenbat lan deniat gaztelu mendik bertsozale elkartean bertan, bebai, John? Deniat ere engaiatua da, engaiaturik baldin da. Entzun dezagun agurra. Beñat Gaztelumendi Arandia. Mila zorion zuri Maialen, ezetz eraman anzturak, gaur berriz ere sortu dituzun, kilimak eta azkurak. Eta behin hiri buruzagian, hautsi ditugunez mugak. Pentsa dezagun hemen zeleku, merezi duen kulturak. Eta irauli nahi dituenak, gure arteko egiturak, elkarrizketan eraiki bere, ziurtasun eta dudak. Arrakalatu fosildutako, inertziak ta oiturak, bertsolaritzan aurki dezala, eragiteko leku ba. Peñatek badu habilidadea kondensatzeko pentsamendua eta oso lekuan lekuko gauzak esateko. Asko gustatu zait Maialenen kilimak eta azkurak. Datorrela orain Plazerretik eta Oinazetik baitu. Alaia Martin Etxebeste. Eta hor, 87ko belaunaldia elkarren segidan. Alaia Martin, John, zer, arro. Hombre. Azkenean hau lan askoren ondorioa da, eta bai, merezitako leku bat, eta puntaren puntan. Diztira ikaragarria izan du Alaiak. Bai. Txapelketa honetan. Bai. Zeldutasun, esaten ari zena gaztetasun horren barruan, eta ze bertxolari puzka dan. Erakotze dugu. Aupa Alaia! Plazatan ohituta ginduzkan, eta txapelketan konfirmatzea falta zitzaion. Maialen maite zaitugu, zorionak eta xapo, argazki berri honentzat, zu izan zaitugu marko. Beste musu bat hor zehar, nire hiru amonentzako, Getxotik ona bidea, plazer bat zen niretzako, zuen babesean egin, dit bihotzak gorantz salto. Baina eskertu nahi nuke beste zenbait norbanako. Aizpei eta konplizei bihotzez eskerrik asko, gu alduntzeko sare bat josi diguzuelako. Gu alduntzeko sare bat josi diguzuelako. Guau. Jon, esan zer zerrolan egarra zaizulea entzungo da. Ez. Este bertxo ederra, zenba lan esaten zabiltzena,
Eta lehenengo pertsonan bertsolariak taula gainean egon direnak inguru dana aurrean ditugunak. Zederra izaten ari dana, Sustraiko Lina. Dora Salazarren artelana emango dio. Dora Salazarren artelan horrekin durnazkarate, ze politak danak, zederrak. Ze argazki ederra, Sustraiko Lina. Entzun dezagun urrengo agurra ere, Sustraiko Lina Akorda Rementeria. Sustraiko Lina agurra. Lento pagure dekadentziaren, onenean gauden entzat, gorantzer hori eta josteko justiziaren larru beltzak, baina garenez jende zeginak, gora maialen talagun minak, segi auspotzen ametsak. Etorkizun bat nahi dut zuentzat, ekainentzat, aiurrentzat, emakumezko asteriskota, gizon berri kasientzat, itzek ekintza eskatzen dute, baina gaurkoak izan nahi luke, bihotz taupada bat behintzat, gutasun berri batentzat. Zederra, gutasun berri bat. Bai, kontzeptu bezala uste dut apropiatzeko modukoa dela, nortasun berria ez ezik, kolektibitate berriak idazteko beharra dauka herri honek. Merezi duguna be bai, ezta? Eta Laiek aipatzen zuen sare hori, atzetik datorrena eta orainean ere badagona, ba beste batzuentzat bertsoari hauek berak izango dira. Eta uste dut erortzeko beldurra baldin badute, gorantz erortzeko segurtasuna izango dutela. Aitor Mendiluze hirugarren sailkatua hortxe buruz burukoaren atarian geratu da. 2022ko txapelketan gogoratuko dugulako 2017koan bueno, bortxe, urratxo hori eman zuela bebai, badator, ze bertxolari puska esan dugulako gazteak behar ditugu, baina nolako esperientzia dun, eta nolako Aitor Mendiluze maila dun bertxolariak, ere bai. Arratsaldean sekulako remontada egin duen bertxolari izan dela, segurazki puntu gehien eskubia. Zorionak mito pare, orain mitoago are, ta zuei gure zutabe, mil esker zorretan gaude. Baina enuke joan nahi ama, zutaz gogoratu gabe, inoiz ez dugu euskeraz egin, etzera hizkuntzaren jabe. Bertso eskolara zure eskutik iritsi nintzen alare, ta gaur etzaudearenan baina oholtzan nerekin zaude, oholtzan nerekin zaude. Aitor Mendiluze berba albaldun egin, Jon, aitu, eta unkituta. Aitor bera ere, zederra, humanizatu daiko zidugu, eta ez gara bakarrak, ez, behirak guztita ditugun.
kalte hor zederra. Urrengoa, bigarren zailkatua, Amets Arzaiuz Antia. Amets Arzaiuz, bigarren zailkatua. Zailkatetako zikloa bete zuen 2017an, Xabier Lakak egindako eskutik eskura artelanak. Garaikurrak jada azken lau txapelketetan bigarren egin dutenen izenak ditu alde banatan. Zikloa itxi denez gero, aurtengoan beste artelan bat jasoko du txapeldun ordeak. Iker Baieren eskultura bat, eta Irantzu Idoateren eskutik jaso du. Gustora entzungo nuke Irantzu bera ere agurra dotatzen. Entzun dezagun ametxen agurra ere. Amets Arzaiuz Antia! Amets! Zorionak Maialen Maite, denok gaituzu goratzen. Ez dut terapia beharrik, postua zenaiz lotsatzen. Euskaldun bat sorliteke, zu Maian edo goiatzen. Euskalduna sorliteke, Konakrin edo Lapazen. Euskara da beltzik beltzen, euskara da transik transen, gorputzon hartu gabe bat, mundu berriak asmatzen. Ta ibili gabe inori, pasaporterik eskatzen, euskaratik asgaitezen, bizitza oro askatzen. Euskaratik bizitzak askatzen Amets Arzaiuz, bada bere gaia.